Kaixo, zer moduz? Bueno, bandereinoa edo maixua bazara, eta nolabait ba, zure bokazioa bada ba, irakaskuntza, ez da? Ba, zure ikaslekin esploratu eta ezagutzak sakondu nahi badituzu, bai Jesusen bizitza estiloan, bai baloreetan, bai bizitzako zentzuan, pues Izkrepek aukera ederra ematen dizu, deka egin alizateko, ez da? Deka, Izkrepek nolabait deka aurkezten du online egiteko aukeran, era oso baten, ez? Guztiz online, egiteko aukera duzu Izkrepen deka ikasketak. Hor gauden irakasleok, pues, eskolan aritzen gara, normalean, erlijioa ematen dugu eta beste ikasgai batzuk ere, denok gara nolabait zentzu horretan metodologia gaurkotuak erabiltzen ditugun pertsonak, eta baita ezagutzak eta kontzeptuak ba, nolabait gaurkotuak ditugunak, ez? Hori izango zen, abur bat, irakaslegoa ba, bertan dagoena, ez? Eta aukera ederra uste dugu dela, ba, irakasle lanean sakontzeko eta aurrera egiteko.